Kaixo familiak, bagatoz beste errezeta errez eta oso osasuntsu batekin, bale? Gaur frutekin egindako errezeta bat egingo dugu. Errezeta danak moduan balixo dabe danak berdin-berdin bai gozarirako, bai amarretakorako, bai afarirako, ez? Edozein jatorduetan janan dugu edozein elikagai, ez? Berez, daukagu oso sartuta gozari izan behar duela modu baten, bazkaria beste modu baten, edozein elikagai, balixo dozku edozein jatordurako. Baina, gozarian, baide egisa, gutxinaka ohitu garala ez osasuntsuak diren eta jangarrixak diren produktu industrial larregi jatera, ez? Askotan, gozariak, hortan bihurtu dira, ez? Azukre askokin, olako gaieta industrialekin, edo azukre asko duten zerealekin, eta askotan hortikan urtetzia posta gutxe ja. Aukera ezberdinak bilatzen jutia politxa da. Elikagaiekin egitea, gozaria garrantzitsua dalako, elikagaiz topera eskolara juteko indarrakin eta oreka batekin, ez? Orduan, errezeta oso gozua da eta horreko danak duguan oso errezeta. Zer beharko dugu? Beharko dugu, eta hasiko garaia prestatzen, 2 platano, 20 bat gerezi, olo malutak lauko jarakada erabiliko ditugu, olo edarixa, edo edari vegetal bat edo esnia, hartzen badin baduzu esnia, eta gero fruitu ziku batzuk, intxaurrak berriz ere kasu honetan, badakizue intxaurrak oso garrantzitsua da, egunero, zukadatxo bat, eta hemen edoan sartzea garrantzitsua da, gaur hemen ipiniko ditu. Orduan, hasiko gara, olo maluta lauko jarakada beratzen usten olo edarizen, bale? Gutxi gora bera, bale? Eta lau. Pauso hau, aurretik egiten baldin badugu, pare bat ordu edo ordutxo bat nahikoa da. Ordutxo bat lehen hau, bigunagoa egongo da eta errezago, finagoa geldituko da berez, irabiagailua pasatzen dugunean, bale? Holan be, momentuan behin dugu, ikusten duzu. Alde batetik beratzen dagatzen dugu olomalutak, bestetik fruta sartzen dugu, holako bol baten. Nik probeta bat erabiltzen dut, nik sendagilea naiz eta elikagaia zalantza barik dela gure sendagai garrantzitsuena oso argi dauka. Holako gozari batek ez tozku gaixotasun batetaz sendatuko, ez? Baina bai lagunduko dozku, holako elikagaiekin elikatzen baldin bagara, bai lagunduko dozku gaixotasun asko saiestera. Orduan, gogoratu fruta, fruitu zikua, elikagaia sartzen ditugun bakoitzean gure resetetan, hor sendagai preventibo zoragarri batzuk sartzen ari gara da, bale? Orduan, garrantzitsua da, gure platerretan, gure lapikuetan sartzen dugun dana osasuntxua izatea. 2 platano sartuko ditugu, gogoratu holako elikagaiekin eta umien, hauek ikastaroak lasaieko umien prestatuta daude, orduan umien inguruan berba egiten dugu. Eta elikagaiak diranean, elikagaia aukeratzen dugunean, nik ubiekin, aurretik esan dugula, gu guraso aukeratzen dugu zer jan behar duten eta beraiek zenbat. Beti ere, elikagaiak aukeratu baldin baditugu. Nagot esan, ume batek olako krema hau pila gustatzen da jako eta olako katilu handi bat nahi baldin baduan, ez dago inongo arazorik. Ez da segaitxikan neurtu bihar, beti ere elikagaia diranean. 20 bat gerezi, ezurtxuak egin dut. Ezurtxuak entzeko, lagutzeko dizuet, nik zelan egiten dut. Badaude hortarako berezi diren aparato batzuk, baina ez du ikustu pena merezi. Bueltatxoa emoten dut hau, eta bera bakarrik gortatzen da. Eta gero ezurtxua. Eta listo. Fruta nahaztuko dugu. Beratzen utzitako olomalutak egiten ditu. Gelditu zaitu, niri horrela gustatzen jata, baina nahi baldin badago potolotxu haua, olomalutak eskatxo bat egia gotako diogu. Orain ipiniko diogu gainean, punto kirrinkari bat emoteko, zer mastikatzeko baita, eta oso ondo gelditzen dalako fruitu zikua. Etxian ume txiki-txikia baldin badaukazue, 3-4 urtera arte gutxi gora bera horri inguru, ez dago gomendatuta, ez? Ume txikiak ezin dutelako osorik jan. Orduan, aukera oso ona da, edo zeinientzat baita, baina gaur nahi neban ipini, fruitu ziku krema koiarakadatxo bat hemen bertan bota.
Olako kremosuago gelditzen da, eta orduan ume txiki-txikitsuentzat supera proposa. Fruta, olua eta frutu zikua. Oso kompleto eta dana batera, bale? Gereziak, bueno, edozein frutakin egin alda, noski. Baina gereziak eta platanua oso gozua gelditzen da. Niko diogu gainean itxaur batzuk. Horrela daukagu, gozari oso gozua, benetan oso gozua gelditzen da, eta esatezu ez, fruta, frutu zikua, kolomalutak, zoragarrixa, eta oso aproposa gozaltzeko eta indar askokin eta zoriontzu ikastolara juteko. Proba eta punta postazue. Patxo bat!